egunon guztioi, eskerrik asko etortzagatik. Ditugun lau proposamenen berri emango dizuegu. Hasteko, udalberrin badakigu Bilbon aisialdiaren ondorio sortutako zenbait gatazka konpondu behar direla. Hori dela eta, gazteen aisialdirako plan integrala abiarazteari buruzko proposamena aurkeztu dugu osoko bilkura honetarako. 18 eta 25 urteko gazteen aisialdirako jarduerei dagokionez, agintaldi honetan gazteria eta kirol sailetik bultzatu diren udalekimen guztiak berrikusteko eta parte hartzearen bidez ebaluatzeko prozesu bat egitearen beharra ikusten dugu. Ebaluazio horretan oinarrituta, udal gobernuak gazteen aisialdirako plan integral bat bultzatzea eskatuko dugu. Beti ere, gazteen beraien parte hartzearen bidez diseinatuko dena. Argi daukagu, aukera berritzaileak sustatu behar direla. Baterako kudeaketan oinarritutako espazioen sare bat sortuz, modu dezentralizatuan, espazio horietan gazteek, euren autonomia eta askatasuna sustatzen duten ekimenak burutu ahal izango dituztelarik. Udal gobernuak berak plazaratu dituen datuen arabera, bestelako aukera benetan erakargarririk izango balute, gaueko irtenaldiak murrizteko prest dauden gazteen portzentaia 64%-ra heltzen da. Bestelako aukerak izanik, hor dago koska. Momentu honetan gobernu honek ez ditu bestelako aukera horiek sustatzen. Gure hirian, antzeman dugun beste gabezi bat, osasun zerbitzuekin zerikusia du. Hori dela eta, osasun zentroen saturazioari aurre egiteko neurriak eskatu ditugu. Gure eskaera, Elkarrekin Podemosek Gasteizeko parlamentuan aurkeztutako legez besteko proposamenaren esparruan kokatzen da. Ezinbestekoa ikusten dugu, gure hiriko ambulatorioen saturazio egoeraren diagnostikoa egitea eta ondorengo diseinua egitea. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzarekin batera, beharrezkoa da diagnostikatzen den auzoetan, adibidez San Inazio edo Irala Ametxola, osasun zentroen eraikuntza edo zabalkuntza bultzatzea. Eta behar duten auzoetan, osasun zentroak gaitzeko udal lokalak eskura jartzeko konpromesua hartzea udal gobernutik, kontratazio berriak astuarik. Osasuna eta elikadura harreman zuzena dute. Horregatik udalberritik uste dugu instituzioek gizartearen elikadura ohiturak hobetzean lan egin behar dutela. Zentzu honetan proposatuko duguna zera da, Bilbon udal elikadura kontseilu bat sortzea. Tokiko elikadura sistemarekiko interesa saltzen duten eragile guztiek bertan parte hartu ahal izango dutelarik. Elikadura politika jasangarrien eraikuntzan elkarrekin lan egiteko helburuarekin. Aburtori gogorarazi nahi diogu, 2015 urrian Milango elikadura arloko hiri politikako ituna sinatu zuela. Itun horrek modu eraginkorrean lan egitera behartzen gaitu. Elikadura eredu jasangarria, inklusiboa, erresilentea, segurua eta dibertsifikatu garatzeko. Herritar guztientzako janari osasuntzua eta eskuragarria ziurtatuko duena. Itunak ez dira sinatzen alkatea argazki baten ager dadin. Itun politikoak betetzeko sinatzen dira, are gehiago akordio globalak direnean. Azkenik, gure laugarren proposamenaren bidez, osoko bilkurari martxoak 8ko greba feministari babesa ematea eskatuko diogu. Pasaden urtean, milaka emakumeek mugimendu feministak egindako deiari erantzun genion. Dudabarik, 2018ko martxoaren 8a egun historikoa izan zen. Baina emakumeok, masiboki kalera urten ginen bitartean, Juan Mari Aburtok, Bilboko alkateak, garai hartan Espainiako gobernuko sustapen ministroa zen Iñigo de la Sernari, udaletzean harrera egin zion. Hona hemen udal gobernuaren lehentasunen beste adibide bat. Arrazoiak soberan daude. Horregatik udalberri Bilbaoen komuneko emakumeek greba egingo dugu martxoaren 8an eta grebaren deialdi hau babesteko eskatuko diogu osoko bilkurari. Besterik gabe, ez dakit galderarik edo badagoen. Eskerrik asko. Eskerrik asko.